2018ko ekainean, Ospital Zaharraren okupazioak alokairu sozialerako proiektu bat burutzeko borondatea piztu zion Nafar Gobernu eta Nasubintzari. Negoziaketa batekin hasi ginen, non Nafar Gobernuak, Nasubintzak, Lizarrako udaletxeak eta Sugarra Gaztetxeak parte hartu genuen. Negoziaketa mai honetan urrengoa hitzartu zen. Sugarra Gaztetxeak okupatutako 14 etxe bizitza utzi egingo zituen, bertan alokairu sozialerako eta larrialdi egoeretarako proiektu aurrera eraman alizateko. Zerbitzu sozialen bulegoak Nafar Gobernuaren jabetza direnak lekualdatuko ziren eta beraz libre geratuko zen espazioa gaztetxari zedituko zitzaion. Udaletxak ere kapila espazioa gaztetxari zedituko zion. Zerbitzu sozialak zein kapila konektatuko zituen ate bat egingo zen. Nahiz eta egun aurrera pauso batzuk eman diren, ia hiru urte beranduago Sugarra Gaztetxa hitzarmenik gabe eta bulegoen espaziorik gabe jarraitzen du. Argi geratzen da erregularizazioa lortzeko Sugarra Gaztetxak duen borondatea. Instituzioak irtenbide bat aurkitzeko gai izan ez diren bitarteak. Egoera guzti hau kontuan izanik, ikusi dezakegu nola instituzioek haien proiektuak aurrera eramaten dituzten zentzuzko denbora tarteetan eta arazorik izan gabe. Bitartean, beste behin, agerian geratu da haien logikatik kanpo dauden proiektuei jartzen zaizkien oztopoak, eta ondorioz, gure eskubidea den jardun politikoa egiteko berme falta. Horregatik, garrantzitsua iruditzen zaigu autoantolakuntzaren bidea jorratzea. Sugarra Gaztetxea bezalako proiektuak defendatuz eta garatuz. Instituzioen baitan ito ez daitezen. Hala eta guztiz ere, akordia bete dadin borrokan jarraituko dugu. Gure proiektuari kalte egiten ez dion bitartean, kapila zein bulegoak irregularizatu ahal izateko eta hauen arteko konexioa aurrera egin dadin. Testu inguru honetan, gazte asanbladak 25 urte betetzen ditu. Horregatik, ekintza ezberdinak antolatu ditugu uztailaren 8tik uztailaren 17ra. Itzaldiak zein jarduera ezberdinak astean zehar eta 25. urte urrenaren dokumentala eta kontzertuak asteburuan. Amaitzeko, autoantolakuntzen sinisten dugu horrelako espazio eta proiektuak defendatzeko tresna gisa. Horregatik, uztailaren 9an deitzen dugun manifestazioan parte hartzeko deia luzatzen dugu.